lagunok, igandean, datorren igandean, eskerraren eta Euskal Herriaren burujabetzaren printzipioekin bat datozen boto bat bera ere ezin da etxean geratu. Ezin dugu etxean geratu. Duela lau urte, abian jarri genuen aldaketa sendotzeko eta urrats bat emateko momentua dalako. Ikusten duzu papereta hau? EH Bilduren papereta da. Boska honek ilusioa eta eredu aldaketa adierazten du. Duintasunaren, zintzotasunaren, parte hartzearen, kalitatezko enpleguaren eta iruzurraren aurkako bermea da papereta hau. PP kanporatu nahi duten pertsona guztiei azken bultzada eskatzen diegu. Abertzalei, ezkerrekoei edo egungo egorarekin nazkatuta daudenei. Denok gara beharrezkoak Araba Berria eraikitzeko. Ordua da EH Bilduren inguruan indarrak eta ilusioak batzeko. Azken pausoa baino ez zaigu falta. Inoiz ez dugu garaipena aingertu izan. Animo eta lanera, lortuko dugu!